Baionako patroia deitzen da saleon, saindu handiagorik ez dutzen dineon. Sainduen horatzen behar ira egon, sainduako nire baina, biba Napoleon! Biba Napoleon! Biba! Hilbedi Bonaparte gaiztoz ital ura, zeren munduan eztan inor arengura. Lehenbailen infernuan sartu dedila, ta mundua pakian geldi dedila. Hilbedi Bonaparte! Hilbedi! Iraultza frantsesean Luis XVI erregeari gillotinan burua moztu ondoren, Espainiak gerra deklaratu zion Frantziari. Alto! Preparen! Armas! Konbentzio gerran bi urtez euskaldunak elkarri borroka egitera behartuak izan ziren. Fuego! Gerra hartako ondorioak mugaaldeko herriek pairatu zituzten gehien. Lapurdin esaterako, gazte askok frantses armadarentzat muga zaindu ordez, ihes egin zuten hegoaldera. Agintariek mugatarrei leporatu zieten desobedientzia, eta besteak beste, Sara, Itxasu, Azkaine, Ezpeleta eta Ainhoa herriak traidore izendatu zituzten. Beren biztanleak landetara eramanda eta gaizkileak balira bezala preso hartuta, herriok utxik geratu ziren. Konbentzio gerraren kalteak herrietan oraindik begibistakoak zirelarik, 1808. Urtean, Napoleon Bonaparteren armadak berriro hartu zuen mendean Euskal Herri osoa, Europa gehiena bezala bestalde. 11. herritarrak aurrez aurre. Oraingoan, frantsestea izeneko gerran. Historian doktorea eta Udako Euskal Unibertsitateko kidea den Jurgi Quintanak gogorarazi digunez, alde bateko eta besteko euskaldunen arteko harremanak ostera ere gaiztotu ziren. Behin baioneta batekin zaudenean zuetza pentsatzen, ai, beste aldekoak behar bada nire anaiak dira, euskaldunak dira baizik. Bueno, esan dizute aurrera eta zu aurrera zoaz. Eta orduan, beste dira etxaiak, beste dira gaiztoak eta hegoaldeko bazara beste dira frantsesak, naiz eta euskaraz egin, eta iparraldeko bazara beste dira espainolak eta garaitu ditzagun. Bonapartek herrialdea menperatzen zuen garaian, frantses armadako Jean-Pierre Mendiri garaztarankerra izan zen Iruñeko polizia militarraren buru. Mendiriren izendatzea baina ez da kasualitatea. Napoleonen armadak gizarte aski euskaldun batekin topo egin zuen Iruñean eta oro har Nafarroan. Hala ere, zegoeneko bertako egoera soziolinguistikoa aldatzen hasia zen.
Erdialdeko eskualdeetako euskaldunek pairatutako bazterketek eta debekuek erdararen zabalpena erraztu eta hizkuntza ordezkapena azkartu zuten. Ordura arte, Iñaki Camino filologo eta Euskal Herriko Unibertsitateko irakaslearen esanetan, Nafarroako administrazioak kontuan hartzen zuen eskualde ugaritan euskaldun hutsak zirela. Funtzionalki bikoiztasun badago eta eman dezagun 1804an Artaxoan bikote bat elkarrekin liskarretan dabilelako edo gatazka dutelako, haiek eskatzen dute bereiztea eta nahi dute Iruñetik idazkari edo notario edo norbait ager dadin eta ohartzen dira hango jendeak batzuk behintzat euskaldun hutsa direla eta nahitaezkoa dela idazkari eta notario eta horrelako legile jende euskalduna eramatea. Elizarekin berdin gertatzen zen, apaiz erdalduna bidalizkero, kexuak izaten ziren bere alakoan. Nafarroko artxibategia josiri dago horrelako gatazkez eta auziez. Euskaraz mintzo den herri batera, igorri dute apez edo idazkari erdalduna, eta herriak ez du honesten eta eskatzen du euskaraz dakien norbait igor dezaten. Dirudinez, 19. hasierarako bikoiztasun hori administrazioen behintzat ematen du ahulduz doala eta galduz doala. Erdal administrazioa, ondoko herriak erdaldundu izana, irakasle eta apaiz erdaldun edo erdaltzaleak, baldintza hauek arruntak izaten hasi ziren Nafarroako erdialdean, azken 3 mendeetan ez bezala. Ondorioz, Arabaren antzera, orduantxe gertatu zen lurralde horretan euskararen atzerakadarik handiena. Nafarroa da 19. mendean batez ere frantsesen aurkako gerren ondotik euskara galera handia eta bizkorra bizitzen duena eta jasaten duena. Hor, ikusiko egunuke, esate baterako, Iruñetik beko aldera, Orbaibarren, edo Iruña ondoko Arangurenen, edo Itzarbaibarren, eta ari naiz denbora guztian Bonaparteren garaiko mapa erakusten, eremuetan euskara galtzen ari da. Iñaki Camino noski ez da Napoleon Bonapartez ari. Haren hilio batzen Louis Lucien Bonapartez baizik. Sortzez ingelesa, gurasoak aldi batez Irlan gatibu egon baitziren, Bonaparte printzeak hil bitartean 5 bidaia egin zituen Euskal Herrira. Bidaia hauetan euskararen mapa osatu zuen. Euskararen lehen mapa frantses administrazioak egin bazuen ere mende hasieran, Bonapartek bere mapan hiztunen edapena eta sendotasuna erakusteaz gain euskalkiak zehaztu zituen. Bonaparte da euskalkien lehen banaketa proposatzen duena, berak bere ereduaren arabera mapa bat egiten du, erakutsiz euskalkiak zein diren, non mintzo diren eta noraino iristen diren. Informazioa biltzeko laguntzaile talde zabala eratu zuen, bai eta ezkontzeko emazte euskalduna aurkitu ere, Clemence Richard atarraztarra. Bonapartek harreman hertsiak izan zituen Euskal Herriko jenderekin. Berak baliatu zituen euskal datuak biltzeko Bruno Etxenike bat Nafarron eta Araban, Uriarte bat Bizkaian, Claudio Otegi bat Gipuzkoan, Inxauspe Xiberuan, Divoazan Lapurdin. Louis Lucien Bonapartek erakutsitako interesa, eginarazitako liburu ugariak eta burututako lan oparoak pizgarri suertatu ziren gizartean. Euskaldunak dira herri txipi bat Frantziaren eta Espainiaren bitartean kokaturi daudenak eta haien estatu indarra jasaten dutenak eta Bonapartek alde horretatik halako harrotasun bat edarazten du euskaldunen artean beren izaeragatik, beren nortasunagatik, beren hizkuntzagatik. Bonaparte printzeak baino lehenago dena den, beste ikertzaile atzerritar batzuek ere eraman zuten euskara maila zientifikora. Izena eta lekua aitortu zizkioten hizkuntzari Europan eta Euskal Herrian, bertoko kultura gehiago baloratuz. Aitzindari hauen artean Wilhelm von Humboldt dugu. Humboldtek ertxiki lotu zituen Europako historia eta euskara. Lourdes Otaegi Euskal Herriko Unibertsitateko hizkuntzalaritza eta euskal ikasketak saileko irakasleak dioenez,
hura izan zen euskara ikerketagai gisa Europan serioski plazaratu zuen lehen filologoa. Bera izan zen Europan zabaldu zuena Basko Imerisuaren teoria batetik, eta bestetik euskararen antzinatasunaren eta interes filologiko handiaren berria. Bere liburua Prüfung izeneko liburu horrek hastapenak ezarri zituen euskararen inguruko ikasketa filologikoetan, eta haren ondotik etorri ziren beste ikasketa asko 19. mendean. Humboldt azkar ohartu zen euskara bide egokia izan zitekeela Europako historia ezezaguna aztertzeko. Ez zuen dudarik kontinenteko hizkuntzarik zaharrena zela, bai eta kontinente osoan zabaldurik egon zela garai batean ere. Baina Humboldten lehen helburua Euskal Herrira etortzean, ez zen mintzaira aztertzea, ahozko herri literatura ezagutzea baizik. Izan ere, 19. mendean, tokian tokiko herri kultura biltzen eta baloratzen hasi ziren. Bilakaera filologiko horrekin batean dator, erromantizismoak kultura tradizionalekiko erakutsi zuen interes handia. Hau da, hizkuntza gramatikaren aldetik deskribatu zeiteken, baino hizkuntza horrek sortzen zuen literatura, sortzen zuen folklorea eta tradizioa jasotzeko ahalegin handi bat egin zen Euskal Herrian 19. mendean. Eta horretan ere, atzerritarrek lan handi egin zuten. Besteak beste aipalitezke Charles Mann alemaniarra, Jean-François Ekan eta Julian Vansan frantsesak, eta Saran luzaro bizi izan zen Wentworth Webster ingelesa. Apaiz anglikano honen Basque Legends liburua kasu, Londresen argitaratu zen mende bukaeran. Bestalde, ez dute garrantzi txikiagorik garai berean herri kultura papereratzen aritu ziren ikertzaile euskaldunek. Agosti Xao, Jan Salaberri, Jose Manterola edo Juan Ignacio Iztuetak mende honetan plazaratu zituzten folkloreari eta ahozko literaturari buruzko liburuak. Frantsestea artean amaitu gabe zegoelarik, Espainiako lehen konstituzioa idatzi zen Kadizen, Frantziakoa eredu hartuta. Konstituzio honek Hego Euskal Herriko foruen edo lege propioen desagerpena zekarren, eta indarrean sartu ezpazen ere, zetorrenaren iragarpena zen. Foruak mantentzea ala estatu osoarentzat lege berak izatea, Karlistadak deritzen gerren auziko parte handi bat izan zen. Lehen Karlistada, Bergarako besarkadarekin bukatu zen. Hitzarmen horretan, foruak mantentzeko aholkua eman zitzaion Madrilgo parlamentuari, baina libre utziz, zer egin haiekin. Hor sortzen da, foru legea, 1829-an, esan ez, foruak mantenduko direla Espainiako konstituzioaren barruan. Gero hori praktikan murrizketa batzuekin lagunduta etortzen da, eta mantentzen dira gauza batzuetan, beste batzuetan ez. Istorioa 40 urte geroago errepikatu zen, bigarren gerra Karlistan. Oraingoan Karlistak guztiz garaitu zituzten, eta ondorioz berezko erakundeak eta legeak osoki indargabetuak izan ziren. Ondarrezko eskumenak ziren kontzertu ekonomikoak salbu. Herritar asko kala ere, ez zuten aldaketa begi honez ikusi. Ordu arte, Euskal Erakunde Foraletan agintari zirenetako batzuk onartu egiten dute egoera berria, eta kontzertu ekonomikoen erregimena ontzat ematen dute, ez hori zelako bereiek nahi zutena, baina bueno, esaten dute behintzat zergak bildu ditzakegu eta diru horrekin gauza batzuk egin. Baina beste batzuk egongo dira ez dutenak onartuko egoera berria, eta horiek izango dira foruzale intransigenteak deitutakoak, eta jaziko dira Euskal Nazioa aipatzen, independentzia ideia aipatzen. Bigarren Karlistadaren ondoren, egoeraren gaineko kezkak eta herri kulturaren inguruko jakinminak, euskal zaletasuna piztu zuten zenbait jenderengan. Europa osora zabaldurik zegoen erromantizismoaren giroan, euskal pizkundea deitutako mugimendua bideratu zuten.
Berpizte horretan erabakigarria izan zen aita zuberotarra zuen Antoine d'Abbadie irlandar filologoa. Aitaren hizkuntzak erakarrita, Hendaiara bizitzen etorri eta bertan jauregia eraikiarazi zuen. Antoine d'Abbadie, Euskal Herria etortzen denean, ikusiz modernotasuna eta euskara ez doazela eskutik, berak esaten du, nahitazkoa dela euskarak iraun dezan modernotasunari heltzea. Eta modernotasun horretan, berak ulertzen du, euskaraz mintzo den eta euskaldun iraun behar duen herri horrek modernotasunari heldu behar diola, eta horretarako saiatzen da euskaldunen nola esan, euskaldunen izaera eta nortasuna, berek goraltzea, babestea, eta neurri batean horrekin hase egotea. Horretarako Dabadik lore jokoak sortu zituen. Lore jokoetan sariketak ziren funtsezko osagaia. Pilota partidak, dantza saioak, musika emanaldiak eta tartean literaturan eragin handia izan zuten manifestazio bi. Poesia lehiaketak eta bertso saioak. Bi fazeta horiek garapena izan zuten urte oroko sariketa horiei esker. Batetik, sariketara aurkezten ziranek produkzio bat ekarri zutelako euskal literaturarako, eta bestetik, behen buruaren estimazio bat eman zielako. Hau da, sarituei, naiz saritu gabei, hizkuntza bat eta kultura bat kontzientzia bat eman zien. Euskal harrotasun bat aizatzen saiatzen da Abadia, eta bera ohartzen da, 19. mendean jende handikiak eta ohartzen dira, galerari eten bat eta galera hori eteteko nahitaezkoa dela euskaldunen harrotasuna antolatzen hastea. Baina hasierako antolaketa hori ez da administratiboa, ez da politikoa, gehiago da etnizismoan oinarritua, hizkuntza, ohiturak, sinesmenak, hor dabiltza pixka bat euskaltasunaren indarrak 19. mendearen erdialdean. Lore jokoetan iparraldeko eta hegoaldeko euskaldunek parte hartzezaketen. Hori garrantzitsua izanik ere, are garrantzitsuagoa izan zen mugaren aldebietan txandaka antolatzen hastea. Iparraldean lore jokoak egiten direnean, hegoaldeko bersolariak joaten dira, hegoaldeko idazleak beren tekstuak aurkezten hasten dira iparraldeko lore jokoetara, eta lehenengo hegoaldeko lore jokoa antolatu zenean, Elizondon, 1879an, hor ere iparraldekoak badaude, eta badago joan etorriko harreman bat, lehenengo iparraldetik hegoalderakoa dena, eta gero hegoaldetik iparralderakoa dena. Hor, zazpiak bat espiritua hasi zen garatzen. Herri kultura biltzeak, hizkuntzari buruzko ikerketek eta lore jokoen giroak karlista den nahitaezko eraginarekin batera, euskal batasunaren ideia eta kontzientzia garatzen lagundu zuten. Aurreko mendean Euskal Herriaren adiskideak elkarteak 301 goiburua sortua zuen Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako elkarlana bultzatzeko. Geroago, gerra karlistetan leloa 401 izatera pasatu zen Nafarroa gehitzean. Zazpiak bat etorriko da iparraldekoen eskutik. Azken finean, iparraldekoek batzuk entzun zuten 401 bat hori, eta beraiek ikusi zuten beraiek horretzeu dela sartut, eta ordan erantxe egin zizkieten iparraldeko probintziak multzo horri ez. Eta ordan, batez ere Antoine d'Abbadiearen lore jokoetan eta bertsolariak, koplakariak izango dira bultzatuko dutenak Zazpiak bat leloa, eta 1893an dokumentatzen da lehen aldiz Zazpiak bat Adema Zaldubiren bertso batean. Zazpiak bat gorpuzten ari zen urteetan, bigarren industria irautzak inoiz ikusi gabeko berrikuntza teknologiko, zientifiko, sozial eta ekonomikoak ekarri zituen. Euskal Herrian industriaren sorrera eta garapena Bizkaian gertatu zen lehenik, eta geroxeago eta modu apalagoan Gipuzkoan.
horrek etorkinak erakarri zituen. Bizkaian esate baterako biztanleria ia bikoiztu egin zen 40 urtean. Etorkin gehienak erdaldunak izaki, inmigrazioa hizkuntza komunitatea desorekatzeko faktore bilakatu zen. Euskal Herriera etortzen den inmigrazioa eta batez ere Bizkaian biltzen dena izaten da, da migrazio bat oso masiboa. Bilbo aldean biltzen da, Bilbon, Barakaldon, Sestaon, Ibar Ezker osoan, eta eragiten du Bizkaiko populazioa berehala bikoiztea. Orduan, euskaldunak gehiengo bat izatetik Bizkaian, kopuruz, euskaldun kopurua ez da galtzen, baina proportzioz bai bere egiten du, ez? Hala ere, kanpo migrazioarekin batera, barne migrazioa ere izan zen aldi berean. Hemen Bilbon adibidez, migrazioa beti pentsatzen da Gaztelatik eta etorritako langileak eta, baina Bizkaitik eta Gipuzkoatik eta beste euskal probintzietatik ere heltzen ziren langile euskaldunak, eta orduan, nahiz eta gutxiengo bat izan, horiek ere elikatu egiten zuten Bilboko populazio euskalduna. Eta hor, kontatu behar dira, bai fabriketara lanean zihoazenak, eta baita ere, neskame moduan etortzen ziren baserritarren alabak, eta horrela, badago miotzen dagoiko errolda bat, erakusten duena garai hartan Bilbon, populazioaren 20% euskalduna zela, ez. Etorkinak ez ezik, herria utzi zutenak ere andana izan ziren, batez ere Lapurdin, Baxenafarroan eta Zuberoan. Mende hasierako gerrek, eta frantses iraultzaren ondorioz legedi propioaren galtzeak eta ezarritako 7 urteko soldaduskak eraginda, Ipar Euskal Herriko makina bat gaztek alde egin zuten beren herrietatik. Asko Ipar Amerikara abiatu ziren, han bizimodu berriari ekin eta komunitateak egituratu zituzten. Emigratzaile haien eta beren ondorengoen peskizan ibili da luzaro William Douglas Poliedro amerikanua. Antropologo, euskaltzain ohorezko, hainbat kasinoren jabe eta ororen gainetik Nevada Renoko Unibertsitateko Euskal Ikasketen Zentroaren bultzatzaile nagusia. Mr. Basque deitua, Bill Douglasek ondo baino hobeto ezagutzen ditu Amerikako euskal komunitatearen puzlea osatzen joan diren piezak. 1893an sortutako Kaliforniako eskualerria astekaria kasu. We don't know how extensively distributed that newspaper was. It was definitely published in Southern California. And it was edited or published by a French Basque, essentially in a French Basque dialect. And clearly the main audience for that was Southern California. Guess is it had very limited circulation, and to the extent that it brought together any kind of a Basque community, it probably would have been the greater Los Angeles area and maybe a little bit of San Francisco. I suspect they probably had some subscribers in the general greater San Francisco area amongst French Basques. But I doubt if a single copy ever made it to Boise, Idaho. The Basque community in the American West at that time, it was all very specifically built around the sheep industry. I mean, there were a few exceptions. There were a few Basques in mining. A few went out and did other jobs, but the fundamental ethnic occupation of Basques in the American West at that time was sheep herding. Primarily sheep herding. By then, there were Basque hotels that were organized or started or established by ex-herders and possibly their wife, who might be a Basque American girl. And they would take in boarders, herders that were out of work. Unfortunately, in the American West, most of the immigrant languages have eroded, they've been lost. There was a lot of pressure in the 20th century, particularly the mid-20th century, the first part of the 20th century, for any immigrant group to give up their language, to adapt English. There was a lot of social pressure from American culture. In one sense, the sheep industry helped protect Euskera,
because it insulated it with its social isolation out in the countryside and in the mountains and whatnot. Euskera was somewhat insulated from the direct influence of Anglo culture and Anglo, you know, and English. So the language was kind of a private code. It served as an intimate code that people could, you know, the Basque could use amongst themselves, you know, a language of the family, a language of intimacy, but it had very, very, very little public dimension or public expression. By the time we started our research, there was a clear division between the Basques of southern Idaho and northern Nevada, who were largely Biscaino, and the Basques of the rest of the American West, much of the rest of the American West, who were either Navarrese or from Iparralde. And their linguistic distinctions were so pronounced that they had a certain amount of difficulty communicating with each other. In some of the sheep camps, you know, if you had a foreman who knew Basque and he was hiring herders possibly from different regions, he would of course begin to pick up on dialectical differences and adapt a little bit to them. But it was pretty much compartmentalized, just like it was here in the Basque country at that time, before Pre Batua. There was never an attempt, there wasn't enough of a critical mass to invent a Batua, a New World Batua. Estatu Batuetako komunitatean ez bezala, hizkuntza bateratuaren beharra kezka eta burua uste bihurtzen hasita zegoen Euskal Herriko idazle eta euskalarien artean, bereziki aldizkariak martxan jarri nahi zituztenen artean. Lehen alegina Euskal Herriko Gazeta izan zen. 1848an Agosti Xao idazle eta pentsalariak plazaratua Baionan, bi ale bakarrik kaleratu ziren. Handik hamarkada batzuetara, bigarren industria iraultzan munduan prentsa masa fenomeno bilakatu zen, bereziki inprimatzeko sistema berriak asmatu zituzten ezkerostik. Giro eta garai horretantxe sortu ziren beste askorekin batera, euskarazko lehen aldizkariak. Jendartean eragite azkain, aldizkariek komunitatearen interesak zaintzeko eta barne lotura atxikitzeko helburua zuten. Asmo horrekin fundatu zuten Baionan ere mende bukaeran Eskualduna, lehen astekari iraunkorra. Lapurdiko, Baxe Nafarroako eta Zuberoako kazeta honek gai ugari jorratzen zituen. Nekasaritza, osasuna, merkatua, heziketa, berriak, erlijioa. Guk irakurtzen baldin badugu Eskualdunan Iriarte Urrutiren editoriala, bera ari da Xinan eta gertatzen diren kontuez, baserritarren eta nekazarien egunerako gaiez jarduten ari da, bere iritzia ematen nahi da, euskaltasun hori elizarekin, erlizionarekin loturi dago, eta beraz Eskualdunak funtzionatzen du Xurien Ipar Euskal Herri batean. Talde horretatik tradizioko gizarte bateko erakusgarri leiala da. Aldizkariaren ildo literarioa eta estilistikoa zinez landua izan zen. Jean-Pierre Dubuisan idazle lapurtarrak hizkuntza estilo modernoa ezarri zuen. Iriarte Urrutik indarrez bultzatzen duen Eskualdunak Dubuisan hartzen du bere estilo zainketa egiteko. Ordan, zein da Dubuisan baten edo Iriarte Urruti baten ezaugarri hizkuntzaren aldetik, ba ez daudela erdararen menpe dagoen euskara batekin bat ere ados. Orduan, Dubuisanek eta Iriarte Urrutik sortzen dute estilistika bat guztiz euskarazkoa, neurri handi batean baserri giroko euskarari atxikia dena, baina erdararen erasoren menpe dagoena. Zeren garai hartan ohartzen dira Ipar Euskal Herriko jendea dagoeneko ez dela lehen bezala mintzatzen euskaraz. Eskualdunaren salmentek gora egin zuten hasieratik. Sorrera urtean etzen mila alera iristen. Urte batzuk geroago berriz, 7000 saltzen zituen. Bigarren Mundu Gerran aldiz, Petain Mariskal alemantzalearen alde agertu izanak, akabera ekarri zion 1944. Urtean, gobernu berriaren aginduz. Lehenago baina beste bi kazeta garrantzitsu plazaratu ziren hegoaldean.
Argia asterokoa 1921. Eta 36ko gerran Eusko Jaurlaritzaren ekimenez, Eguna lehen egunkaria. Jakina, militar frankistek biak itxiarazi zituzten. Hemeretzigarren mendearen amaieran trenbidea eraikitzera etorri ziren Alpeetako pikatzaileek trikitixa ekarri zuten, infernuko auspoa. Trikiti, trikiti, burdinbide hartan barrena norteko ferrokarria ibili zen. Industrializazioa bete-betean zegoelarik 11 gertaera kateatu ziren tren hartako bagoiak balira bezala. Foruen galera, emigrazioa, euskararen desorekaren larriagotzea, politika zentralistak, kultura arloan zabalduriko batasunaren ideiak. Ordurako sozialismoak eta abertzaletasunak bazuten leku bat jendartean, batez ere Bizkaian eta Gipuzkoan. Abertzaletasunean, Sabino Arana politikari bizkaitarra izan zen sustatzaile nagusia. Zazpiak bat leloa eta ateratzen denean Lorillokoetan eta euskaldun guztiok bat egin dezagun, eta horrelako ba, leloak. Berez, ez daukate esan nahi politiko oso konkreturik, dira aldarrikapen sentimental, literario, olako, gogo, ametsak, baina ez daukate gauzapen politiko konkreturik, ez? Ba, pixkat foruzaleak izaten dira, baina argi definitu gabe ze proiektu bultzatzen duten. Eta hor pausua ematen duena, ba, Sabino Arana izango da. Hor, ez dago zalantzarik, diferentzia kualitatiboa dagoela Sabino Aranak partido bat sortzen duenean eta esaten duenean euskaldunon aberria Euskadi da. Abertzaletasunak hizkuntzari begiratzeko modu berria ekarri zuen, garbi utziz, hiztun komunitateak egitura politikoak behar zituela bere burua defenditzeko. 20. mendearen lehen erdian nagusitu ziren garbizaletasun ereduak gorabehera, Arana bereziki, hizkuntzaren estatusarekin zegoen arduraturik. Alegia, euskarak mende askotan bereak izan zituen eguneroko bizitzaren esparruei eutsi eta erdararen funtzioak eskuratzearekin. Sabino Aranak batetik korpusari dagokionez erdalitzak kendu nahi ditu euskaratik, gentza, bultzia, gotutsa eta lagi eta horrelako hitz berriak edo egokitzeak egiten ditu, baina aldi berean Arana ohartzen da estatus kontu bat dagoela hor, eta orduan Iruñeko Arantzadirekin batera ohartzen da korpusa egokitzea, Dibuasanek eta Eskualdunak eta egindutena ez dela aski, orduan estatus aldetik euskarari eman bertzaila beste egoera bat. Eta egoera horretarako berak politikan ikusten du indarra. Aldiz beste batzuek ba, asko batek bezala, kulturatik bultzatzen dute gehiago beren ikuspegia. Orduko sozialista espainiarrentzat berriz, La lucha de clases izeneko aldizkarian hainbatetan azaldu zutenez, euskarak ez zuen tokirik gizartean. Pentsatzeko modua unoski dualismo bati loturik zegoen. Mendez aldatzerakoan, modernoa, beharrezkoa eta irikoa erdara zen. Zaharra, arbuiagarria eta herrikoa aldiz, euskara. Dena den, hirietan zeuden mintzaira gaurkotzeko eta normalizatzeko ideiak eta ekimenak. Lehen hasia Iruñen dago, Kampion eta Asociación Euskara de Navarra delakoan, Iturralde Isuit eta Serafin Olabe eta jende batzuk ari dira ba, kezkaturik ze gertatuko ote den eta hizkuntza bera nora iritsiko ote den, atarramendu dagokion hizkuntza horri, eta horren gauzatze politiko nabarmena hori Bilbon gertatzen da. Nik uste dut ukaezina dela, han daudela Urkijo, Azkue, Arantzadi bezalako euskaltzaleak, eta behoiek diela ba, benetan erakundeak eman zizkiotenak euskarari. Lehenak, Euskaltzaleen Biltzarra eta Euskal Esnalea elkarteak 20. mendearen hasieran heldu ziren. Lehen aldiz 7 herrialdeetako hainbat euskaltzalek Hendaian eta Hondarribian bilduta ortografia sistema bateratua adosteko saioan porrot egin eta gero.
Hala ere, euskarak eta kulturak behar zituzten erakundeak 1918. urtean etorri ziren. Oñatin antolatutako Euskal Ikasketen Kongresuan Eusko Ikaskuntza abian jarri zuten Nafarroa, Gipuzkoa, Araba eta Bizkaiko foru aldundiek. Ikertzaileek egiten zuten lanari jarraipena emateko asmoz, Eusko Ikaskuntzak mota guztietako ikerketak bultzatu zituen. Kongresuak antolatu, atzerrian ordezkaritzak ireki, bai eta argitalpenak kaleratu ere. Tartean, Riev, urte batzuk lehenago Julio Urquijok sorturiko eta mundu mailan sona handia lortutako Eusko Ikerkuntzen nazioarteko aldizkaria. Amets nagusi bezala izan zuen gerra aurreko Errepublikako urteetan bereziki Euskal Unibertsitatea sortzea, irakaskuntza izan zen bere ametsea eta helburua, eta euskara kulturgintzan aitzinarazteko erakundeak sortzea. Amets haietako batek amets izateari utzi zion berehala. Aspaldiko nahia zen Euskararen Akademia eratzea erabakitzean. Euskaltzaindiak hainbat zeregin agertu zituen hasieratik. Bata da, hizkuntza zaintzea, eta hizkuntza zaintzea irizpide batzuekin. Hau da, Sabino Aranak leksikoa garbitzeko eta erdaila eraginetik garbitzeko duen eredu hori askoek eta ez duten naturala ikusten. Orduan Euskaltzaindia horretan ere saiatzen da, baina horrezaz gainera badago beste eginkizun bat akademiarentzat. Hori da Euskara Batuaren sorrera. Izan ere, ordurako idazleek aldarrikatua zuten Euskara idatziaren normalizazioa. Orduan hor, badago mugimendu bat idazleena eskatzen duena hizkuntzarentzat trataera berezi bat, eta erabakiak har daitezen, eta liburuak argitaratzean eredu bat izatea. Eta horretarako Euskaltzaindia gertu dago, eta horretarako sortzen da akademia. Euskararen batasun linguistikoa baina etzen une hartan gauzatu. Artean, hamarkada batzuk itxaron beharko zuen abian jarri baino lehen. Hogeigarren mendearen hasieran, Ipar Euskal Herriak Frantzia zentralistaren zama astuna pairatzen jarraitzen zuen. Frantses hutseko eskola laikoa ezartzeak adibidez, kexa ugari eragin zituen, baina Lehen Mundu Gerra hastearekin batera, isildu egin ziren protestak. Milaka herritarrek Frantziar estatuko hiritar izanik, zuzenki parte hartu behar izan zuten gudan. Ondorioz, euskaraz baizik etzekiteen haietako askok bizitza galdu zuten. Ugari elbarriturik gelditu ziren betiko, eta andana batek muga iragantzuen borrokei iesi. Izugarrizko triskantza, populazio txiki hartan. Gerrak bestalde, marka sakona utzi zuen pentsaera kolektiboan. Mundu guztia galdu duenean, edo senide bat, edo lagun bat, edo herriko kide bat, edo trintxeretan egon denean gerran, eta gauza izugarriak ikusi dituenean, ba, edo gerrarekiko izugarrizko gorrotoa garatzen du, eta batzuk garatu zuten, edo beste batzuk sinetsi egiten dute, bueno, gerra hau beharrezkoa izan da, ni hemen ez naiz egon nire bizita arriskuan jartzen, edo ez dut besoa galdu, edo ez dut laguna galdu alferri, baizinik Frantziagatik eman dut bizia, Frantzia nire aberria delako. Orduan, mezu hori barneratu egiten dute iparraldeko askok, eta hor indartu egiten da frantses nazionalismoa. Hegoaldeak berriz bigarren pizkundea bizi zuen bien bitartean. Horretan zerikusi handia izan zuen euskaltzaleak elkarteak. Jose Maria Agirre Lizardi olerkariaren eta Jose Aristimuñoa Itzola paisaren bultzadapean sortua 1926an. Euskaltzaleak erakundearen asmoa ez da besterik propaganda eta euskararen promozio sustapen jarduerak egitea besterik. Hau da, beraiena etzen ikerle edo gramatikalari edo ez dakiz zer nolako lanetan sartzea. Gizartean eragina egin nahi zuten, euskal zaletasuna edatu egin nahi zuten, baina herri maila guztietan, eta horretarako
alako gertaldi edo aktibitate popularrak, herrikoiak antolatu zituzten. Luze gabe, Aitzol euskaltzale talde horren dinamizatzaile nagusia bilakatu zen. Dirubideak bilatzeaz gainera, Aitzolek behar zituen plataformak antolatu zizkion. Olerki lehiaketak, bertsolari guduak, antzerki egunak, jakintza aldizkaria edo eldia egunkaria. Esango genuke garai horretan hizkuntz minorizatuen egoera eta errekuperazio prozesuez egunean jarrita zegoen pertsona bat zela. Belgikako hizkuntza rekuperazioak, Finlandiakoak eta bar oso gertutik ezagutzen zituela eta liburuak idatzi zituen hoien berri edatzeko. Euskarazko hezkuntza babestea eta edatzea ere izan zen euskaltzaleak elkartearen helburu nagusietako bat. 1914an herri ekimenari esker, lehen ikastola ireki zen Donostian. Berehala, euskal eskolak hegoalde guztian barna zabaltzen hasi ziren. 1936ko gerrak istea ekarri zuen arte. Nik Neronek eman dezakedan datua da, esate baterako Tolosako ikastolaren sorrera, kontatzen du Lizardik artikulu batean, goiti beraino luze, nola hasi zen irakasle bakarrarekin eta 20 baino aur gutxiagorekin, baino nola bi urtetan 100 euki zituen. Beraz, bere hazkundea proportzionala, esponentziala izan zela esan dezakego ikastolak hasi ziren, eta hiriburuetan denetan egon ziren ikastolak 36 arteko epe horretan. Elkartearen kideek, haietako asko idazleak izanik, ikastoletarako testuak prestatzen ere jardun zuten. Lizardik berak zuzendu zituen aritmetika liburuko euskarazko bersioak, Lutelestia edo geografiakoak, Xabiertxo irakurgaien liburua, beraz materiala, eskoletarako materiala sortzen eta garatzen 1931-1932an ari ziren gogo osoz. Euskaltzaleak bestalde arreta berezia eskaini zion literatur sistemaren sendotzeari. Ordurako Lizardi, Lauaxeta, Tene Mujika, Orixe edo Julene Azpeitia idazleak nabarmentzen hasiak ziren. Genero guztien artean poesia lehenetsi zuten bere funtzio sozial eta politikoagatik. Izan ere, Aitzol sinetxirik zegoen ura tresnarik egokiena zela Lozorroan zegoen herria esnarazteko. Baina horretaz gain, olerkariek literarioki ere utzi zuten arrastoa. Moldeetan eta gaietan Lore Jokoen ondoko poesiaren tradizioarekin apurtu zuten, eta lirikak urrezko aro bat bizi izan zuen. Olerkariak etortzen direnean erabat hausten dute horrekin. Eta injusture beren formatan eta beren gaietan hautsi egiten dute tradizio horrekin. Formatan araometriko zorrotz batzuetara mugatzen direlako, ahapaldien berrikuntzari ekiten diotelako, rima berasteari ekiten diotelako, eta batez ere gaietan pizkundearen inguruko gai jakin batzuetan zentratzen dielako espiritu berri batekin. 20ko eta 30ko hamarkadetan kristaldutakoa 11 puska egintzen 1936garren urtean bapatean. Espainiako militarrek estatu kolpea jo ondoren, gerra berehala lehertu zen ego Euskal Herrian. Urtebete eskas iraun bazuen ere, ondorio ezin latzagoak izan zituen herritarren artean. Nafarroan etzen gudu fronterik izan eta hala ere, 3000-tik gora hildako izan ziren, militarrek eta banda fasistek fusilatuak. Bizkaia eta Gipuzkoa aldiz, aski bortizki kolpaturik izan ziren, bertan militar fasistek gerra taktika berriak gauzatu zituztelako. Nabarmenena, jende zibilaren bombardaketak, Gernikaren suntxiketa lekuko. Hondamendia kulturara eta hizkuntzara ere zabaldu zen. Gerrak euskaltzale eta kulturgile askoren heriotza, erbesteratzea eta bortxazko isiltasuna ekarri zuen.
Galerna itsasontzian Bilbora itzultzen zelarik harrapatu ondoren, frankistek Aitzol bera asasinatu zuten Hernaniko Hilerriko hormaren kontra. Eta arekin batera, beste 200 lagun inguru. Asko, euskaltzale asko, abertzale asko exiliatu egin ziren, Barandiaran batek alde egin zuen adibidez, eta beste batzuk fusilatu egin zituzten, Aitzol edo Lauaxetaren kasuan, eta geratu zirenak ere barne isiltasun bat edo barne exilio bat jasan behar izan zuten. Hor gertatzen da haustura oso handi bat gerra aurrearen eta gerra ostearen artean. 6 urteko ibilbide, esango nuke, aski, bueno, emankorra eta literarioki, gure lirikaren gailurra den horretatik, dator 36an beste haustura bat askoz ilunagoa dena, eta da gerrarekin etorriko dela talde horren sakabanatzea, batzuen eriotza, eta mugimendu horrek bukaera izango du. Mila 1927an gerra betean, euskaldunei lehen debekuak ezarri zizkieten Franco buru zuten militarrek. Aginduz, xedapenez eta geroago legez, euskara erabiltzea galarazi zuten. Kalean, elizan, eskritura publikoetan, aldizkarietan eta enpresetako barne dokumentuetan, hoteletan, aurren izenetan, zinemetan. Debekuak arlo-zarlo zehaztu zituzten dudarik izan etzedin. Garai beretsuan ere bigarren mundu gerran jasantzuen Ipar Euskal Herriak Alemania naziaren 4 urteko okupazioa. Une batez, geure buruari galdetzen diogu zer gertatuko zatekeen gerrarik izan ez balitz. Zer gertatuko zatekeen hizkuntzaren transmisioan? Zer irakaskuntzan? Zer kulturan? Menturaz, kezka bera ibili zuen gerra hasieran Fermin Irigaray Larreko idazleak. Larrekok Iruñean bizitu zuen eten samingarria. Bertako ospitaleko zuzendaria zelarik. Etxiak hartuta eta euskaraz argitaratu ezinik, ezkutuan idazteari ekin zion. Gerla urte gezur urte egunkari pertsonalera bildu zituen bere pentsamendu, duda, itxaropen eta minak. Azken mendean euskarak etsai asko baldin bazituen, oraiko aldiuntan, ordukoaren aldean mila aldiz gehiago eta gaizkotuagoak. Beharrik mugaz arainditik etorriko zaikula euskararen hasia, bardin luronik gelditzen bada ereiteko. Ezin euskaraz idatzi, ezin eskutitz bat egin, ezin telefonoz hitz egin. Noiz hartio ala.